Kaixo, nire izena Olga da, Tolosarra naiz, baina Belgikako Euskal Etxearen ordezkari moduan etorri naiz aurtengo kongresura. Eta hemen nire ondoan Josu ere, Belgikatik. Belgika jaio nintzen, bai. Eta nire gurasoak bizkaitarrak dira. Eta biak etorri gea, beste kide batekin ere, Inigorekin batzarrera. Egia esan, 3-4 egun izan ditugu, elkar ezagutzeko, batez ere berrientzako, oso ondo egon da alde hortatik, beste munduko euskal etxetan dauden euskaldunak ezagutu ditugu, eta lan saio intensiboak eduki ditugu. Batzuk aprobetxatu ditugu ondo, proposamenak egiteko ere Euskal Gobernuari. Falta bota du pixka bat, igual eskualdeka ere nolabait lan saioak edukitzea, nolabait ekimenak ere nire ustez elkarrekin ere antolatzeko aukera ez dugu izan, eta alde horretatik pixkat hori falta mota dut. Orokorrean dena den oso egun positiboak izan dira, eta gustatuko litzaidake hau maizago egiteko aukera edukitzea, igual eskualdeka, munduko euskal etxea danak deitu gabe, nolabait, noiz behinka o maizago elkarrekin lan egiteko aukera izateko. Nire aldetik hori da dena, eta laizter arte, eskerrik asko, eta laizter arte Belgikan gaude ozertarako. Mila esker.